Euskaltelen kontrola bereganatu du Zegonak. Apirilean bilakatu zen Funts Britaniarra Euskal Telekomunikazio enpresaren akziodun nagusi. Maiatzean sartu zuen Jose Miguel Garcia Administrazio Kontseiluan eta ekainean egin du Zegonak Garcia bera Euskalteleko kontseilari ordezkari. Zeregin garbi bat eman dio Zegonak Garciari. Handira joka dezala. Utz dezala orain arteko urratxeko edapena eta Espainiako merkatu osora zabalda dira. Hau da, Euskaltel aurrez aurre lehiatzea Movistar, Vodafone, Orange eta Másmóvilekin. Horretarako Virgin marka erabiliko du. Pentsatzekoa da Euskal Herrian Euskaltel markari eutxiko diola taldeak, baina izenaz baino izanaz kezkatuta daudek sindikatuak eta alderdi politiko batzuk. Zer ondorio izango du Zegonaren kontrolak Euskal Herriko enpleguan? Egoitza non geldituko da? Benetako erabaki gunea Derion ala Londresen izango da. Galdera horiei guztiei orain erantzutea ez da posible. Izan ere, benetako arriskoa agian ez dago orain, baizik eta hemendik tarte batera. Azken finean, Zegonaren helburua da Euskaltelekin negozio egitea. Kostatu zaiona, baino prezio handiagoan saltzea. Eta balizko erosleri sektoriko multinazionala handi bat baldin bada, ari hitzik ez egin errotzeri buruz.